depende nola, baina, bueno, azkenean ni neu bizitzen ari naizen prozesua ez dago bukatuta eta oraindik uste dut asko falta zaidala, ez? Baina, bueno, egia da, eta hori lagunen batek ere komentatu dit, ez? Ze politak korto bat atera dala prozesu zail honetan, ez? Esan deten bezala nik uste dut sortzen degunok askotan aruntza tiratzen degula bizitzako momentu zaila askotan, ez? Adibidez, bueno, Isaki Lakuestaren alaba orain dela pare bat urte hiltzan 10 urte besterik ez zituela, eta nik berari irakurri diot, ez? Artikuloren bat, hori, aurrera egin zuela segundo premio pelikularekin, orain Flores para Antonio ere aurkeztuko du, eta nik uste dut seguruna berak ere eukiko duen min izugarri horretan sorkuntza bai dela, ez dakit sortzaileok daukagun bizitzeko erabat, azkenean. Ze polita.